Zona Amabi, Amustei. Amustei, ez da musika talde bakarrik. Igotze zagoran, eta igual, oiotoki xein bioko, eta horre harrixok hartu eta ara eruan da bestia, eta igual izartitxu eta txea jogarik. Eta beste batutan juntatzen gaudan, eta ez gaitzen ensaioko kalera sartzea, porque kristono baldizia da, eta hankampuan egoten asarru sartzen. Baina horeka hori topa goin da. Noiz bihurtzen dan bete behar bat, eta noiz dan zehose guztos egiten dana. Honek doiazte, 25 urte joten, o 30 urte, hori nahi dut. Hori. Venga, urtetxo batzuk eraketan. Behandu azgaitxuk. Bueno, iruro eta marurtekin joten egotia oso ondo. Pela pasau, eta igual katxeak baina diru iso, eta... Bueno, hori bai. Eta disko bat uzaldu. Hori nahi badra izaten da. Baina, txapa, geraz, Kartzela zarra nostatu joan direnen kantutan bertxolizunak whisky txupito ez ditako katamargotak eare bai takeare bai esango aldira zuen Arpiñonetan, heldu lekuri baote da Henry Txinaskiren, gaua maigabea Irantxinaia Ez dugu berriz etxingo, ez dut jarriko nun nahi Gona estua, botillo ustua, zigarrokea malkoak pultsikoetan Esango aldira zuen Erpiñonetan, heldu lekuri baote da Henry Txinaskiren, ua maigabea Irantxinaia Esango aldira zuen zulo beltzetan margotzea posible da Frida Kahloren uda maigabea Irantxinaia
Sona, musika maite dugun ondako. Ez dagoela amustei ulertzerik, amustei baserrixa bera barik, ez da? Baserrixa existiruko espalitz, taldia berabe, akaso existiruko ez litzakeelako, edo? Segurena esan existiduko, ez? Osea, amustei taldian izena ez da bakarrik, azkenean elkartzen gauzen lekua baserrixa da, gure zentrua, lokala, ez dakit. Bai, azkenean behatzi puntatako pertsona juntauan, eta esaukan zentzu askorik izena jarri behar ginoan momentuan bertan zeinan, zek batzen gaitxugu. Muste, honek esan seguro, Ez, Mikelek esan zeba, bai. Amustei kuagoa da, amustei. Eta holaxe ditzuzuan, bai. Eta holaxe, eta ez da amustei ulertzerik, txapa irrati libre barik, bez? Dakitelako, badaukelako sintonia batetik datorren talde bat dala, edo kontegu zo ikusentzulei abertzen nondi sortzen dana purtsu bat, proiektu berezi hau. Mustein funtzan nukleo gogorrak patani izen ginen hasiera baten, porque guk txaperratien beti parte hartu izan du, eta kolas irratxaiorako, manik landarrekin itxot irratxaioa, eta aurten sintonia bat inbiajo. Eta hoxe buruan, da kepa be txapako partaide da, eta horrekin buruan esan ginen, sintonia bat ingo jo, eta ansartu ginuztan bergako kartzela sarrian zelda baten, amplifikadorekin da gure grabazioa ordenagailuekin, eta antxe grau ginoan sintonia, eta behin sintonia bukatu ginoan, hemen beste kantu batzu bauzkanik. Eta interretxen do joan da, ez da? Ondo juntzan, ni uste dut esperientzia guapo izan zara, ondo pasau ginoan grabatzen, azkenean gure denboria hortan inbertitzen ginoan, eta kartzela gure etxia mugan da, eta ansiega baten sartuta, gustora goten ginoan. Eta ondo erten zan, sintonia hona egin ez ginen ezagutzen orduraino. Bale. Bueno, ezagutu bai. Biztaz bai, baina. Sintonia ikaretako sintonia ona orduan, ez da? Sintoniza egin ginoan. Hori da, total. Eta bai, abesti batzuk esan behar, baina abesti, ez dakit, eundaka abesti zeuzkan Mikel egia. Eta holaxe, hortxo junto ginen, horren ginuzen 10 bat kantu ero ikutu ginuzen, eta gero hasi ginen pasatzen lagun ez haunei, hauen juau. Eta bate baino iso esateuzko baina hau ez du iso batera joan. Eta gau, gure perro eta pikurtik zera ez du iso batera. Eta txikitik, eta horra ziginen poliki, baina gertu zan amustei baserrixa, Joseba, eta ja handan oso. Ginen lokal, ensaio lokala, eta batu zan puzkat. Ederto. Zuek zari aprobate muina, oinarrixa, baina, eta gaur bertan ikusi guen hemen da, zazta bai, Amaia eta Ainoa, fitxaketa berrixak, eta hainbat lagun osatzen duzu, hasieratik eta gaur egunen arteko amusteik, taldekien artien desenteko aldaketa euki ditu, ala? Bai. Bueno, aldaketa baino izan dira, absurzinuen. Bai, inkorporazio. Urrengorako ez dakite, igual, beste 10 bat, o sekzion de pientos. Ya está, nahikoa izen bet, alde bat mugitzea, gerota kide geixo, gerota agenda geixo bateratu biharra, eta bai, seguramente sonoridade aldetik irabaziko dauela, baina horre gero funtzionatzeko beik, jakin biharra, ez da? Sonoridade aldetik betana eskontzeko, igual saioa da, ez da, hasiera baten lehenengo diskoan ibili ginen Bostok, bi inigoak Joseoak patani. Eta gero poliki lehenengo ainueko Julen ibilizan saksuak gurekin, bigarren diskoa grabatzeko. Vale. Bueno, gero... Julen Garmendia, bai, ados, vale. Garmendia, lan asko jaukak, eta... Okupauta. Martina izan gurekin, eta gero Amaia eta Ainoa, eta... Hola, sepaten bat aztukot. Gero Víctor. Víctor Eriaga, ez da? Edo... Eraiga, vale. Izen artistikoa. Arek be, ekarpen gitarretan bereziki, ekarpen handixak, ez da? Víctor aspaldiko laguna da, eta benetan profesionala dan bakarra, gure entornuan bera da. Bai, Víctor musikian abizioko. Ados. Bueno, gauza asko aportatzen da. Zuek esarielako bizi musikatik. Nahi bez. Eta nahi bez. Ez dakit, niri amaterritza asko gustatu dat, ez? Amor arte. Bok, ez dakit, etimologikamente amor artetik atorren, maia. Vale. Ados. Eta ez dakit, oso asko gustatu eta hortik behiratzea gauzak. Porque ja azte zanean gauzak serio igartzen, ez dakit, puntu baten be, ez da esentzia galtzen. Guazkenean lehenengo lagunak. Ja, hori galdetu behar notzuen. Bai, hori. Hemen, argi eta garbi, amustek, pretensio ondirik barik be, zeuen bidea itxeko asmu edoketzuela. Hori hasieratik eukido zuen
Bueno, aldagai bat izan da. protezinua berez, ja nahiko ondisa saiatzia talde bat, mantentzen urtietan ziar, eta ia astero alkartzen eta ensaiatzen, eta guztiziren artean harmonia bat egotia, ni uste nahiko protezinua. Lorpena ondixe da hori. Gero ja musikati dauzkane karpen profesionala, gero hortik ez tobi eratu inoiz, osea, ez da izen gure... Kega. Nahi du dirua beste disko horretzeko. Berriro behin bertirutaldien, eta beste disko bat. Amusteik, diskoen izen buruekin, komplikazio gutxi. Amustei bat, amustei bi, ez dakit horren diskotik aurrera ja, ziko sarien izendatzen, edo zer horregatu zeikien, ikugarrena izango dan disko honetatik. Nasitzaia, igual. Ni uste baiet, ondo dago, Led Zeppelinekin baseban guzeitik ez du behar, biru, erresa da, ez dago komplikazioik, Eta lehen bidizkoetan, 10 abesti bakotxien. 3. be, 10 abesti zengo die, edo... Bueno, hor gabiz, igual gutxitxo egin gutxu. Baina edo aurreko diskotan beti igual atropello inga puskat, ez? Igual, kantuak eldu dira eta kantuak emendare, eta ja, hau grau, miejo, eta juten grabatzera, igual, ondio be zehartu gari, lehenguan, eta batez be bigarrenien be pasau jakun, igual guztiz ondio zerenian zehartuta, ja, guazen. Naiz eta gu pentsau landuta zerela, bai. Naiz eta gu pentsau landuta zerela, gero guten zara, eta, hostia, ez dakit, ba. Ondokan gauza gehiago, buelta gehiago muleike. Improvisazio punto batzuk egon zian. Bueno, soinuari garrantzia berezia emuten dotzagu, esan geikea Amusteik aurkitzu dauela bere soinua, edo, bueno, rock amerikarraren itxaso zabalean igerixen jarraiketako asmo dauketzue, edo basabitzie beste doinu batzuk bilatzen. Hau, Mikelen dako baldera. Ba, ez da erresa erantzuten. Hombre, Amustegi bai dauka gauza bat. Gauza bat da diskoak eta beste da zuzenekoa. Ez dauka. Bueno, obviamente kantu berdina die, baina dare moduan taldiak galtzen da benak guk irabazitzen du zuzenekoan. Jendeanak esaten duzku. Orduan, guk nahi dugu heldu zuzeneko hortako. Bueno, jente asko pasatzeko. Hori islatziak gero diskoan oso zaila da, eta gero azkenean 9 pertsona egon da, hor gabiz, bilaka. Gero kantu oso ezberdin jau jote itxu, orduan, gure estilo xelebrioa dugu. Soinu moduan, ez nuke esango. Bueno, soinua instrumentuen aldetik eta bai da, oso klasikoa. Erabiltzen dugun erramintxak eta bueno, modeluak amplixak, gitarrak, saxo, violin, osea, hori da bastante rock klasikoa, Amerikan. Soinu aldetik. Gero talde osotasunean ze soinu lortzen dugun, ez dakit. Etorrik ustera. Nik ere belarri oso nauka. Eta berak badak izena da ben, bere buruan. Gero saiatzen gara bere... Buruan dauken hori aliketa onduen islatzen gero, ez da? Eta orduen komposizio aldetik, eta bereziki letrei dago kisenez, Mikel, zer idazten dotza? Amusteik, zer abesten dotza? Amusteik erlazio interpersonalei bat ez be. Gero bai nik beti pentsau zenaban askotan inkonsientemente ditzen dozu, ez? Nik askotan grautzen dozu diskua eta etortza batzu bat emat, kantautorra atormentao. Ez esate jodonek, baina gara entzutu konsientemente letrak eta esatu zugu, iba... Etxabi kurri. Baina ez dakit, bai, batez be hori, erlazioei, ez erlazio pareja, eta batez be amorrutik. Ez dakit, niri beti tira izen dozta amorruak idaztera o jotera. Puskat, Bai, ondo, eta gero publikoak berak bez, interpretago baldagoela abesti bat. Neri hori asko gustatzen. Publikoak berak bukatzia abestixe, ez da? Neri personalmente letrak asko gustatzen letra ambiguak. Zaten da bena, eta batean dago esaten dago gauza bat, eta beste daten dago beste bat. Neri asko pasako bat, kantu ontan honena bero haitxok eta... Ba, ez da hori. Bueno, ederto, eta euskeraz eta espainolez idazten duzue, badau hor bosegatik, bi hizkuntzetan idazte hori. Ez dakit, niri natural urtetze data. Askotan ze irakurtze zaren, ze ikuste zaren, ze entzuten zaren musikan araberako izaten da, baina natural urte datan. Ez dakit. Gero xilabria bai, porque
Nik nire lehenko diskuetaren ganean inglesera bestenan da inok esustan esan zebe. Ja. Baina oinerdera gaztelania ezabestu dut eta jende asko ezabestu. Erderaz. Claro, bai. Bueno, bai, erderaz urtan dut, eta txino ez dakigulako. Da igual txino no urtan. Eta bai, beti txendo euskerarako, porque gu euskeraz biziga, obviamente. Baina gero kantu bakoitzak eskatzen daben sonoridadia euskeraz o erderaz abestu, ez da igual berdina iziten, no? Ez da itola urtetzen. Ados. Batzutan historiak, ez dakit, historia bera, norbere buruan, igual gazteleraz dago eraikita, ez? Ez dakit, segaitik, segun ze pertsonakin eukidozun harreman hori, o segun zeni zaren abesten oseri, igual norberan buruan hori gazteleraz dago. Gaztelera, Mikelek esan da emoan, euskeraz biziga, ensaio danak euskeraz die, gure artean dana euskeraz itzen du, baina igual, segun zeri idazten zaren, hori hor dago registro, eta realidade bada gure inguruan gaztelera hor dagoela, bueno, espainola. Ados. Eta igual, pues ezin da etara gola, fra. Batutan, ez que ez da batzatzen, porque igual, zoze irakurri dozun hortatik dator, eta itzultzaia... Esan di hori sartzen nahi duzu, eta sartzen. Eta listo. Orduan, ja. Zuzenekuak, zelan lotze dituzue, hau da, eta esan dugu, ez? Talde bat eta enbestekideki mugitzea, agendi dagokixen ez da erreza izeten, baina, bueno, zuzenekuen lotze hori, atejoka ibili berri zenzarie, deitzu zaituztete, zela izan da? Gut desastro utza dago. Atejoka eta, oso zaila, gure kasuan oso zaila dugu, porque, claro, eskenean daukun edadiakin eta oin sortziago, eta piku urtekin talde bat, kagua dio eskartzelan asko biltzen gala, bakigu ze mobitzen da, gutxi gora bera, zela mobitzen da, baina. Petzateat musikia oso lotuta dagoela bai egoerei eta edadiai. Bizi desun testu inguruai, eta... Hori da, orduan, horraltzia oso zaila da. Guri jendiai heltzia oso zaila itxajaku, eta guri deitxu gutxi batzu deitxu. Baina, bueno, egon lekutan berriz ditzu esku. Bueno, baina ez da bada seinale ona. Gero dauko baliau bat etor asko saiatzen dara guri beste lagun bat, ez dau joten instrumentuek eta zebe, baina taldekide bat bezala da. Eta asko mogitzen da, eta saiatzen da alik, eta bueno, bere ezagun guztia deitzen, ez? Guk ez duguna ditzen. Gero beti goten da, managermentero, osea, bat bila. Hori gadetu behar notzuen. Baukotzu hor laguntza, zebek kabuz, eta zuk zeuk egizutik, ez da? Neri ega gustatzen. Ikusitan nundik egiten dugu musika. Ni ulertzen dut talde bat nahi balin badau estenan puntero egotia o kontzertuak ematia, eta bere musikai etekin bat etaratzia forma horretan, oso ondo dago. Jendia eukitzia mobitzen dana, ezagutzen da bena, lokalak, esto pertsonak, baina niri personalki jagustetzen. Hola ibiltzea. Eta atejoka ibiltzea da be. Saia da, gero guk sare sozialak eta olako. Horre kontuak be, lehentasunik ez dotze emuten esango dugu. Horre txeko dugu. Guri jotia gutatea, astia meni juntauan, da gero amustei, ez da musika talde bakarrik. Igotze zagoran, eta igual, oiotok isen bio, eta horre harrixok hartu eta ara eruan, da bestia, eta igual izartitxu eta txea jogarik. Eta beste batutan fundatzen gaudan, eta ez gaitzen ensaio lokalera sartzea, porque kristo no baldizia dut, eta hankampuan egoten azarru sartzen. Orduan, esan geik orduan amusteik slow life bizimodua badaroiela taldien? Errubera hortan sartu barek. Ez dakit, ni bai. Neri bai, eta general ni ustot... Intrinsekoa, ez dakit txetena gure autua da, no ez? Claro, jendeak gustatzen majakon eta ditzen basoskoen, ez dakit. Eta askotan pentsatu izan dugu bai, asko jote maginoan, taipanik, zela. Ez dakit neurrizia zein dan, horeka ondo pasatze hori eta disfrutatzea eta gero izetia puskat astuna lana, ez? Hori lehen Mikelek esan dauk, kartzelan gu asko ibiliga, kontzertu mordoa tanto lau ditzu, bai txapati, bai kartzela sarretik eta ondie garaisak igual lana gehixek ikua sala. Naiz eta oso gustu eraitzen dugu, da gure eta placer bada gauzak antolatzea eta eskaintzia gauzak errixai eta jendiai. Baina horeka hori topa goin behar da. Noiz bihurtzen dan bete behar bat eta noiz dan zehose gustos egiten dana. Eta netako amustei da zehose gustos egitea nahi duguna eta
Eta erretzea ez da aukera bat, ez da muzteikin, ez da? Urte asko nahi egotea hor. Ados, kusiko. Ara bedi. Pero bi hiru lau diskoak bai, eta gero ja, bosgarrentik aurrera ja izendatzen hasiko. Ja, bauko, talde eredu batzuk, ez? Batzuk esaten dabe, egon bia dela estenan denbora asko, eta ja denbora asko zoia zenian, ez dakit, hartzen dozu leku bat mugan, ez? Hone edo jazte, eta 5 urte joten, eta 10 urte, hori nahi dut. Hori. Venga, urtetxo batzuk eraketan. Neandu azgaitxuk. Bueno, si iruro eta marurtekin joten egotia oso ondo. Puntazo balitzake. Turkoa disfrutatu. Eta bideaz gozatu, eta gozatzen dauenak agertok izan normalien be gozarazi behitzen dau publikuan, ez da? Zizan, publikua zin da, amustein publiko tarjeta. Gure zera izango zen, adinkidiak edo 40 urtetik gorako personak. Hortik etorri zen, hortik mugitzen da. Hortik datorren jentia, bueno, ez esauna behugitzeitxu, jende bat etortzen da gustatzakakona, baina hortxe, 40 hor buelta-bueltan. Ederto. Rock klasikoana barin basabiz berbetan, azkenian... Hogei urtekoa gutxi torriko die. Bai, eron gurasuetatik jasotak, baina... Ez dela... Ederto, bueno, badator sonan beti gaitzen dugun galdera txua, amusteik, sekatxe dauko? Molo. Sekatxe. Bueno, nik esan dutut ikusi dutela, zona asko. Bai? Prepauta torre, betiko rekursua, gatxe segun eta nun. Eta horre gauzak, ez? Hori hola da, beti. Hori hola da. Danen dako. Eta, ondie kontzertu batzuk hori udalen baten dako joten dugunean, gehiago eskaten da. Baina bebai indo guk eraman ekipo guztia, peak, maixa, monitoriak dana, traste dana geruan, montau, desmontau, eta afai baten truke. Eta txapela pasau, eta igual katxeak baina diru iso, eta... Hori bai. Eta disko bat usaldu, hori nahiko barba izaten da. Normalien bai, ez da? Katxiana, guk ezin do berbain katxiana. Ez dauko, Kobrodongo izena, 1.500 euro izen dira. Eta ez dakit adiez bergaran jo ginoan. Eta seminari joan, ustot izaro eta gero gu gala jende gizien eroan da. Iepa, horra datua. Horra datua. Geixau eskatu biko zauberrarako dala, ojo. Bai, handua, basiginan kola zegoalako, takian, ondiokan. Guau. Hori datua. Lagunasko. Sare erraldoi bat. Behatzi gataldian, hori pini... Horre gero ya, esponentzialki, badoiz batzuk. Gero beste galderatxoa baduketena bai da gaur egun bizigaren irudiaren, FOMOaren eta soldautaren garaixen, iragartzen ditugula kontzertuak, musika talde ondixek, eta dana oso askar konsumitze horretatik, musikia entzutelako orduen, baina baitxa sarrerak eta bekak bete, eta zela ikusten dozue panoramea, zuen ikuspegi apaletik, zela ikusten dozue zuek gaur egun Euskal Herrixen musika panoramak hartzen dabien koloria. Ulala. Nik, nire ez jakintasunetik, ez dakit ze esan bez. Ondo petzetat, ondo juten majakota. Gero ulertzia, eske asko lotuta dago guztu, niri berdin ozta entzuten da, 10.000 entzuten da, niruk, nire entzuten da guztuetan. Orduan, nire guztuakin batzutan entzuten, ez dut, baina, zelalike. Zelalike bialdetara, Zelalike, honek ez da iso betetzia, eta zelalike, guk hartzen egotia, 4 pertsona, tipa hau ikusten dala makina. Orduan, ez dakit, hor zer ikusi xaukiko, manajermenta, gormo gintzen dan diruak, ez dakit. Zea batzuta, hitz potolota hausiko. Ez da, urraunditxan itotzeko arriskua dugu, ez da? Ez da erresa. Zue baina basatoz, underground estena batetik, esan geike, ezauketan duzu, eta ipatu duzu baina saioen bertan, kartzelasaren hainbat eta hainbat kontzertu antolatzeko exariela, bakitzuela, beko salda hori, zertan datan, eta uste duzu gaur egun salda hori mantentzen dela, kartzelasarreko zirkuituen, gaztetxeko zirkuituetan badauela, zer eskainion dion be? Bai, nik uste baiet. Bueno, gaztetxea, ez dakit beste gaztetxeen lako espazio autogestionatuen egoera ez dakit zein dan. Baina bergaran
Bentzet, ikusten dana da hola, lehengo eskaintza underground, Bergarako talde xume bat, edo Legazpiko batek nahi daba jo, daukala aukera joteko, baina gero mainstreamak be nahi dabe tortzia. Hori derra. Mainstreamak be jotia nahi dabe kartzela sarrian. Eta, bueno, ni ez dakit beste lekutan estena zela dago, ni ez naiz festivalero, ez naiz festivaletara juten. Ni azkeneko kontzertu gehizenak ikusi dutena, goizia danak esatearren, handi salbo Mikelekin besten bat Donostire dola jun izakasena, baina bestera danak die kartzelan. Eta... Ixa, azte bururo da bat dare kontzertu. Kastari moduen be, askotan programa emon bihartzen dugu kartzela zaharreko kontzertu edo bestelako kultura dirazpenen berri, eta hori posgarrixe da. Baina bertatik aldaketak ikusi dozue, evoluzioik, involuzioik, aldatu da asko egoeria. Eske kartzela zaharrian pasatzen da gauza bat, ja kartzela zaharra da, ez da gaztetxe. Claro. Duan, oin gaztiak asaldu dira, eta emoten dago... Ziega, gaztea asamblea da. Emoten dago hartu bida dela... testigu, baina, kao, lehen ezautzutena, zirkuito horta mobitzezan gentia, hor egotezan, hor itxezan bizitzia, orduan, ez da bakarrik musikia. Da, sozialki non biziz, non mobitzezan, ze disfrutatzen dozun, ze kompartitzen dozun, eta hortik da asko, bai. Esaten du nian, nik uste dut, esaten du nian, talde batek, kristone zitu dauka, ez da bakarrik itxen da musikia, da, kuadrian jun, gabain, ez da beste kontzeptua, ez da bakarrik musikia. Orduan, igual hori bai galdu da, epoka oindala 20 urtetatik, porque ya ez dago olako errotuta, eta ez dago hainbeste jente parte hartzen, baina, bueno, garenak buru horraga, eta guztu itxagaku, orduan gauza asko itxitzu. Ederto, eta jarraitzu dugun, buru gogor eta gauza asko itxen. Guretako placer bat izen da, Mikel eta Kepa eta Mikel, eta berriro esango dutut, eskerrik asko, bi abesti honeik primizian eskaintziarren. Eskerrik asko. Utzi da zulo egiten rutina maigabean. Utzi da zu sentitzen dudanarekin beti laian. Utzi da zu mezutxoan harren argi bidetan. Utzi da zu argitxoan bidearen ertzean. Utzi da zu bidaiatzen itzulia maigabea. Utzi da zu atxeden hartzen zure amantal gainean. Utzi da zu mezutxoan Zambraren ipuñetan. Utzi da zu argitxoan uiden espainetan. Utzi itzazu ez galtzeko dira bideak argi oroitzapen eta ametxaketan. Utzi itzazu ez galtzeko dira bideak argi oroitzapen eta ametxaketan. Akastunak ugari gera, akastuna zinatera bidea. Bizi dugunaren beldur gera eta akastuna zinatera, akastuna biok batera bidea.
etorriko denaren beldur gera